Beasaingo futbol taldeak gogor borrokatu beharko du playoff postuetan bukatzeko denboraldia larun batean Laudio hirugarren sailkatuaren aurka bana berdindu ondoren etxean. Emaitza honekin Iñaki Polaren mutiek bosgarren postuan jarraitzen dute, eta laugarren sailkatua Durangoko Kulturala bost puntura dute oraindik naiz eta Bizkaitzarrek bana berdindu zuten asteburuan. Orain hirugarren mailako denboraldia bukatzeko lau jardunaldi besterik ez dira falta. Lortuko aldu Beasainek bere helburua betetzea eta playoffetan sartzea? Galdera honi eta beste batzuei erantzuteko gaurkoan gurekin da Urtzi Arrondo Beasaingo futbol taldeko bigarren entrenatzailea. Ongi etorri Urtzi. Eskerrik asko. Bueno, beste berdinketa bat, hirugarrena jarraian eta playoff postuetara heltzeko 5 puntuko koska hori gainditu ezinik jarraitzen duzue. Nola baloratzen duzue lortutako puntua? Egia esan bai, ez, pixkat hortxe estankatu gara azkeneko partiduetan berdinketekin, nahiz da ba, bueno, partidu bat baino gehion Messi irabaztea. Eta nola baloratu, ba, bueno, ba, balorazio negatiboa, ez, zati ezkenen aukera gutxitzen nahi die, eta aste honetan bainek egin Durango partidu zaila zeukela, eta ala hasi izan zen, zei berdin duintzen, eta guk iraz ibarraren duken, de puntu tarteoi murrizteko, baina gauzu bat dala eta bestea, ezin izan genuen, da hortxe gatu gehiagoen dik ez bost puntua, eta gauza ba, desente zaintzen. Eta azken partida hauetan gehiago kostatzen ari zaizue puntuak ateratzea eta zuen arerio zuzenari Durangoko Kulturalari berdine gertatzen ari zaio eta bana berdindu zuen Zamudioren aurka, emaitza hau ikusita, ontzat jo dezakegu zuen berdinketa? Ez, egia esan, hombre, partidue hartuta, ba, bueno, nik uste nahiz da momentu eskotan beraiek eman pixua eman zuela partiduna aukera garbinak guk egin zen, bat ez lehenengo zatin. Eta bueno, ba, gola iritsi zanez, penalti baten. Eta bigarren zati hasiera, ba, bueno, nik uste partide planteatuta genduken bezala, ba, bueno, nahiko interesgarri jarri zitzaigun. Eta gaine aukeran bat beste ingin zen, baina hain sorte txarrakin, ba, bueno, amargarren minutuna bigarren zatin ba, gutxo ingatu ginen, ba, ja orduan pixatatzea bota ginen, eta nahiko seitun sartu ziren, da, ba, ja gero oso zei izan zitzaigun. Eta playoff postuak laugarren toki hori izan ezik nahiko argi daude, borroka zuen eta Durangokoen artean egongo da, ala Arenas eta Portugalete ere leia hortan ikusten duzue. Ez, nik uste Durango eta gure artean egongo ala, ez egizan gu ja de prinsipioz nahiko zaila daukeu, ba ez uste atzeko kaukera egituko duenik ez. Eta, bueno, egizan gu egoen dela lau bost partiu baren ekiun nahiz da puntu tarte askoa genduken orduan 8 puntuko difentzia zeon, gure esku zeola, zati kalendaria ikusten ba, gure puntuko edatzen baino zen horrengo ginela. Eta hala izan da, ez? Durangok bere puntu galdu ditu, baina guk ezin izan dugu, ez? Gure gabezie etxetik kanpo zeon, hoi ni uste, ba, bueno, hobetu dugula, baina etxeko zenbaki nahi izan partidik galdu gabe garen, ba, bueno, azkeneko lau partidu berdin duen ditugu, eta nahi zagoen dira erabakita zeon, ba, playoffen sartzeko aukerak hortxe ia juntzizkidu, ez? Larun batean, Laudioren aurka Jokona hasi aurreneko minutuetan, eta 15. minututik aurrera zuek izan zineten jokoaren jabe, eta nagusitasun horri esker pare bat jokalditan gola gertu izan zenuten. Bai, ez, egia esan, lehenengo, esan duzun bezala, lehenengo 15 minututan, ba, pixat, partidu ez, eta, ba, bueno, pixat, ez, errespeto gatik ebe bitaldeek, ba, bueno, etzan aukera garbi gehon, ez, eta pixat, ba, hor dudan mugak ontzien, baina hortik aurrera, ba, nahiz da, joku aldetik, joku oso ona, oso luzitu ez gendu nien, aukera garbi batzuk egin zen, eta, bueno, itako aukera baten, ba, Andoniri penalti gintzien, eta, bueno, ba, aurreko anez da utxe egin da zeugen, ba, behizia responsabile hartu zon, sartu zon, eta egia esan gutzako momentu hortan sokol garrantzitsu izan zen, nahiz da gero bigarren zaten, ba, bueno, lehen esan den bezala, ba, zin izan gendu nire ez. Da, hortxe ikusi dugu zuen aukerarik garbinetako bat lehen zati horretan. Bai, egia esan, Kristianek bi aukera aukizitun, area kanporetik iritsita. Eta egia esan, ba, bueno, lehenengoa gaizki errematatu zuen, eta bigarrena, ba, bueno, guk bankiotik ez duen garbi ikusi, baina hain iruditan ikusita, ba, bueno, oso garbi ikusten da ez, oso zutoin, kasi ia zutoina ikutu zuen, da egia esan, ba, pena izan zen ez, eta hor lehenengo zatein, jarri ginen bezala azken gamoz minutan, ba, bita utxeko lortu garen du, bi goleko errenta lortu garen du, nik uste, ba, gauza garri izango zelaz. Eta baloia egal batetik bestera mugitzen saiatu zineten, eta horrelako transizio batean penaltiko jokaldia iritsi zen, Idar Ramendiren buruzburuko jokaldi batean. Ba, egia esan, ba, bueno, gure fuertetako bat hori da, ez, azkenen uzten digunen baloia mugitzea, eta, bueno, Andonin abiadura aprobetsatzea, eta bitako jokaldi batean, ba, bueno, antizipatu intzan, eta azkenen atzetik arroiatu intzan, eta, bueno, nik uste nahiz da beraiek asko protestatu penaltik garbi izan zela, ez.
Arabarrek asko protestatu zuten arbitroaren erabakia, zuk esan duzu moduan, zure tokitik penalti argia ikusi zenuen. Bai, hasiera baten ematen du ez zukela aukerei baloia baloian gana iristeko, autopaseoa dintzolako, baino azkenen baindar askokin aurreatu intzitzaion eta azkenen besteek nahi gabe, igual nahi gabe izango zen zuena, baina atzetik bultza o pixate eutxintzio eta bere gainea botazan da, ba, nik uste garbetzeu duda baik ez da egon. Eta Idarramendi bera izan zen penaltia jaurtitzeko arduraduna eta lasaitasun handiz baloia eskuadra bertan jarri zuen. Bai, ez egia esan, azkeneko penaltie langara bota zon, orain dela bi hiru aste eta bueno, ba beagin konfiantza dago eta bueno, izan beste jaurtitzai batzuk egon momentu honetan ba hortan ba indikare etzan jolasten nahi eta bueno, beak ardura hartu zuen eta gu alde hortatik lasai gere, ba bueno, egia esan oso justu bota zola da bueno, mintze sartu zuen, ez. Eta bat eta hautsekoarekin Laudio berdinketaren bila joan zen, eta esan beharra dago, eurak Loinazen irabaziz gero, playoffa ziurtatuta izango zutela, Arabarrena naiz eta azken boladan berantz egin dute talde oso ona da, eta bigarren B mailan ibilitako hainbat jokalari dituzte. Bai, egizan, ba, bueno, talde bezala, ematen, sensazio ematen dugu luze egin izahela demoraldi ez. Asier harri harri izan zen, lehenengo amara maika partiduan ez dakit behatzi amara partidua zizitun. Eta tarte hortatik da pixka bizitzen, ez? Eta azkeneko 18 partidan 5 partidu bakarri irazi ditu. Eta justu xamar da belda, bueno, egia esan lehengon, nahiz da garaipenekin ziurtatu playoffa garbi berdinketan bilatorri ziren. Eta nahiz da berdinketakin gero igual irazteko gehiuen balue igual aukera gehiuko zituen gu amarrekin gehiatu ginelako, ba, bueno, berdinketakin guztu aguntzien etxea, eta bueno, esan lehike, nahiz da matematiko gizio, ma, ia garbi dauzkela, postu, playoffeko postu. Eta bigarren zatia hasi eta berehala geratu zineten amar jokalarikin zelaian, arbitroak Christian kanporatu eta gero, eta jokaldia ematen duenez, ezen bigarren txartel hori ateratzeko moukoa. Egi esan, bi txartela, ba, justu semara izan zen, lehenengo zati, ba, bueno, txoke bat izan zen, eta txartela eta zen, da, bigarren gon, ba, baloi dibiditu bat izan zen, Christian baloian gana bota zen, beste aurreatu zen, eta, bueno, beste ozen momentuan, ba, igual izan lehike, baina guri egia esan ikararizko mine intzigun eta kasualitatez, ba, ia jokaldi bera, o, garbiko aurreko asten eukien duen Durangon, eta ba, epaile getzien bigarren atea, da kasu honetan bai, eta ba, horre pixkat markatu intzen partidu da, ez. Eta Christian kaleratu eta minutu gutxira heldu zen berdinketaren gola, atzelarien despiste baten ondorioz edo, eta hor, atezainaren aurrean Pastrainek ez zuen barkatu. Ba bai, ez, egizan oin jokaldi ikusten da, eta oso jokaldi arraro izaten da, ez, dator ezkerrek ordirak eta deti, bi urretxaze dare, beste baloi bat etortzen da, eta, ba, uste da, Aitor Ramosek buruz nahi gabe jokin diola, eta, ba, portoein aurren gatzen da bakarrik Iker, eta, ba, honek ez barkatzen, ez. Ez, ez barkatzen, gol asko indizkidu, eta, ba, gol horrek ikerrizko min intzigun, ez. Eta taldeak, nahiz eta amar jokalarirekin egon, bere aukerak sortu zituen, bigarren gola egiteko, baina ezin ezkoa izan zen. Ba, ez, bakigu azkenen guk etxen, nahiz amargen joka, ba, azkenen, ba, pixate, indar pixate egin, da beti jende ba, aukera amatu beste, eta, bueno, egizan aukera pare bat egon ziren, bat ez ere indikana nahiko garbie, eta apena izan zen, ez, garaipena egin, ba, pixate, hor gertuxo utziko ziren, eta azkeneko partidutako ilusio, hoi, ba, guen dio gertuko ikusiko gendun, ez. Orain, lau jardunaldi falta dira denboraldia bukatzeko, urrengo partida lagunonaken aurka etxetik kanpo, gero Portugalete eta Zarautzetxean, eta azken partida Bizkaian duzue, Zamudioren aurka, egutegi zaila, ezta? Ba, egizan egutegi zaila dago ez, baina azpeitia guaz, ba, bueno, beraiek ez du ezer jokatzen, ba, bueno, baki guan ze burruko eukiko duen ez, beti bezala, eta, bueno, gero, ba, Portugalete,
Zarautz beko postuan dago eta Zamudio egin mauna. Egi esan, egoain momentu enten baik goitiko beti talde guzti zaie die eta horreti emaitza guztiko oso berdin dut zegoen. Eskerrik asko urtzi beste behin ere gurekin izateagatik eta zorte hon. Baina, zuei.